ezagutzen ditugun arrazoiengatik ezinezkoa izan da. Eta gehiago ez atzeratzea erabaki dugu. 2020tik hona, Debagoienean 9 gerrako urte hil dira. Eta pentsatzen dutun ja ezin duela gehiago atzeratu, zati dakosoen urtiakin, jendia poliki baten joan gero. Debagoieneko milaka urte, 0 eta 16 urte bitartekoa, behartuta egon zineten etxea eta herriak ustera. Eta gerran zuzenean parte hartu gabe, gerraren ondorio natzak izintzenan, helmuga desberdinak izan arren, Frantzia, Katalunia, Belgika, Errusia, Inglaterra, Mexiko, Argentina, guztioi arrazoi bera batzen zaituzte. Bombardaketa fatxistatik ihes egitea. Eta hau dana gutxi baliz, gerra batetik ihesean, beste baten herrian sartu zineten asko. Bigarren gerraz ari gara. Duela urte eta erdi, zuen historioak ezagutzen hasi ginenetik, ez usteko ugari izan ditugu. Lehena, gure baianak, larrogei pertsona bizirik zaudetela jakin izan dugu. Horien artean zuen guztio. Bigarrena, erbestean, zenbat gaindio zineten. Eta hemen gainera adibide batzuk ditugu. Eta hirugarrena, zenbat dute ziren ihesaldia. Buenas tardes.